Arratsaldeon eta ongi etorriak Ados Pilotak antolatzen duen bigarren etxeko memoriala bertso pilota lehiaketa hontarat. Gaurkoan Getaritik zuzenean arituko gara, 5. jardunaldia ikusiko dugu eta bertan aurrez aurre izango ditugu mitxoletak eta eguzki loreak. Lehenengo partida ohi moduan 4:00 jokatuko da 18 tantora, bigarren partidan aldiz binaka aituko dira 22 tantora eta beste puntu bat izango dute jokoan. Bertsolariak ondoan izango dituzte botillero lanetan, bertsoak botaz eta haien lehiak ere kontuan hartuko dugu 2 puntu emango baitio bere taldeari aberasean. Momentu batean sailkapena ikusiko dugu, da erran bezala 5. jardunaldia dugu eta puntuak nahiko banatuak daude. Lehenengo postu hortan 3 punturekin kukuprakak ikusten ditugu, aberasean 15 puntu positibo dituztela. Bigarren postuan 3 puntukin bitxiloreak, -2 aberasean. 3. postuan 2 puntukin mitxoletak ditugu, +7 aberasarekin, eta punturi gabe azken postuan eguzki loreak ditugu -20 aberasarekin. Gaur ikusiko dugu beraz, astear dagoen partidetan nola banatuko diren gaurko puntuak eta sailkapen honek nolako gora berak izango ditu. Arratsaldeon eta ongi etorriak Ados Pilotak antolatzen duen bigarren etxeko memoriala bertso pilota lehiaketa hontara. Gaurkoan 5. jardunaldia jokatzen da eta hortxe dituze aurrez aurre bi taldeak, mitxoletak eta eguzki loreak. Lehenengo partida 4:00 jokatuko da 18 tantura eta bigarren partida binakako izango da 22 tantorat. Besterik gabe, aurkeztuko ditugu pilotariak eta bertsolariak, baita epaiak ere hortxe prest ditugula. Mitxoleten aldetik, Agirre, Betegi eta Iturriaga ditugu. Bertsolari lanetan Nerea Elustondo, eguzki loreak taldean Barrokal, Orbegozo eta Gomez ditugu. Eta bertsolari botillero lanetan Aitor Mendiluze. Epaile lanetan Naroa Iturai. Zorte hon. Arratsaldeon gaur Getarian, festa daukagu Debalde, eta ikusi nere ondoan ze pelotari ze talde. Eguraldiak egiten zuen, egunotan uran galde, ia nahikoa gorritu gera eta gaur urdinaren alde. Naizta txapare kontra daukagun guk zozketaren arira, dagoeneko jarrita gaude final handiai begira. Naroa jera eta Irati gogotsu etorri dira, bidezidor bat irekitzera Getaritik Hernanira. Da aurkezpen lanak eginda, pilotariak bakoitza bere posizioa hartzera doa, noski lehenik 4:00 ariko diren horiek geldituko baitira frontoian. Ikusiko dugu nolako lehia eskaintzen digute, baino ikusirik hortzen Maili Barrokal eta Naro Agirre ditugula. Mitxoleten aldetik Agirrek jokatuko du 4:00 hau eta eguzki loren aldetik Barrokalek jokatuko du. Erran beharra dugu, plazako frontoia dela, plazako lurra hauek nahiko latzak izaten dira, bote nahiko bereziak ere egiten dituztenak, eta ikusiko dugu ja nola moldatzen diren sake restoietan eta jokatzeko moduan ere. Hortxe, lehenengo sakearekin Maili. Lehenengoan tantoa sartu du,
paretak asko ateratzen du pilota hor ukitzen badu, eta, bueno, pixkate adi egoteko pilotak izaten dira. Eskuinez jarri da Naroa bigarren sake hontan eta eutsi. Eta Maik zabalean bukatu du ederki. Bueno, ikusiko dugu pixkanakaia pelote hortan sartzen diren. Eskuak berotu, gorputza martxan jarri eta ea nor gehiagoka handi bat ikusteko aukera dugun. Mai sakera. Eutsi egin dio Naroak, erdiko pilota luzatu ezker pareterat. Eutsi egin dio Naroak. Mai eskuinez jarri. Orain luzatu du Naroak pixka bat. Eutsi. Naroak luzatu du ongi, baina airez bolea sartu den hortan txapapera joan zaio Mairi. Eta hortxe markagailuan ikusten dugu 1 eta 2. Naroak pilota aldaketa egingo du. Ikusiko dugu ia nolakoa den Naroak aukeratutako pilota. Naroak sakea atzeratuz Maik eutsi eta ezker paretan sartu du. Ongi altxatu du Naroak. Maik ederki luzatu ezkerrez eta zabaletik eusten nahiko egin du Naroak. Txokoa bilatu du, baina hortxo ez dagoen Naroa eusteko. Berriro ere zabalean dejada egin du ederki Maik. Hortxo ez dagoen zulua. Bueno, erranen dugu pilota leku honek jartzeko denbora ematen duela, plaza denez, bote nahiko altuak egiten ditu eta pilotari txoin egin bertzaio. Pilota emateko orduan bizitasun hori ez da hainbertze ikusten, baino pilota muitzeko zailtasunak ere badira bote arraroak, gelditzen direnak, orain ikusi dugun bezala, eta hori izango da gaurkoan zailtasuna handiena. Naroak bigarrena lortu du, Maik 3 ditu markagailuan. Naroaren sake hori, botetik hasita, ederki luzatu du. Lauterdiko errestotik atzera bote egin eta primeran altxadu Maik. Ikusten dugu orain pixka bat pelote hortan sartu direla. Nor baino nor. Ongi altxadu Naroak ezker pareto hortikan. Berriro ere Maik luze, eutsi Naroak. Naroak aukera izango du. Ezker paretan sartu. Eta aurretik Maik egindako saiakera berdinean Naroa saiatu da baina ez zaio sartu, txapara joan da. Egiarran hor pilotean sartzen direnean, zabalean zulo koxkorra ikusten da eta aukerak izango dituztela hor bukatzeko. Baina ikusi dugu pilota kada gehiago tantu hontan, peloteo luzeago bat, eta beroketan sartzeko, partidan sartzeko tanto ona izan da. Pelotakada luzeak ikusten ari gara orain. Toki hartzeko, Naroak moztu egin du, Maik eutsi airez luzatu Naroak ederki, baina Maik errexe harrapatu du, atzeratu Naroak, eutsi Maik.
ezker paretan sartuz, ederki moldatu da naroa hori eusteko, ezker zeharra Maik. Eta hortzen eskapatu egintzaio zabaltzeko bidean zegoen Maili, baina gorputzera etorri zaio pilotori. Ikusten dugu ezker pareta ingurutik asko jokatzen ari direla hor luzatzen. Eta, bueno, tantoak luzatzen eta gogortzen bien aldetik ere. Naroak 3 tantu ditu, Mailik 4. Naroaren sakea. Ezker paretatik asko ateratzen da pilota eta eskuinez eutsi Mailik. Pixkat erdi moztutakoa eman du naroak, oso ondo boleaz moldatu da defentsan eta hortzen eskuineko zabal hortan luze moztuta Mailik lortu du tantua. Maili sakera. Sake hon atera du ezker pareta aukituz, ongi moldatu da naroa eusteko. Luze, ongi eutsi dio naroak berriz ere. Berriro luzatu Mailik. Oraingoan naroak erantzun egin dio atzerantz toki hartuz. Berriz ere gisa bereko pilota, eutsi Mailik ongi. Eta naroak hortxe berriro ere zabal hori bilatu nahi zuen zabalean dejada edo pixkate hortxe min egitea. Agurrarekin asigeranak lehenik, lehen egia hortxe joan da ziurrenik. Ez esan gorria gaizkiari denik, urdina nagusi da hori esan detnik. Ta agian arrazoi zenuen zeharon, baina gorriak ez duta esan akabon. Bengan naroa oraindik dena hortxe dago, urrun dago ez utzi joaten urrunago. Baina Maili ez da gaur indar motzean, ederki ikusten da bista zorrotzean. Antzemango diozu pelota jotzean, tanto bat egingo du losa bakoitzean. Naizta albotik eman aholku garim, oraindik nekatu bailiteke Maili. Bengan naroa eutsi zure aukerari, hortzak ez dutu eta eman pilotari. Hortxentzun ditugu bertsolarien animoak naroari eusteko eta atzetik aurrerako pausu hori egiteko, baita Mailiri ere gisa berean segitzeko, ikusiko dugu hurbiltzeko aukerarik duen naroak edo Mailik ere bere hortan segitzen duen. Ikus dezagun. Mailiren sakea, luze ezker pareta bilatuz, asko ateratzen da eta eskuinez oso ongi eutsi dio naroak. Mailik dejada bilatu du txokoan, baina adi zegoen naroa eta oso ongi luzatu du ezker pareterantz. Aukerako pilot izango du hor naroak, astindu atzera. Eta Mailik primeran altxatu du ezkerrez. Hor aukera izango du, dejada txokoan, baina altu egiatera zaio. Mailik atzeratu, boleaz bukatzeko, eta tanto bikaina ikusi dugu, Bat agintzera pasa, gero bestea, eta azkenik Mailik bukatu du boleaz primeran.
eguzkiloreak 7 tantu dituzte, Mitxoletek 3. Ikusirik sailkapenean, eguzkiloreek oraindik punturik bildu ez dutela, pentsatzut gaurko puntu guztiak baliagarriak izango direla beraientzat, behintzat txapelketa gusta handiagoekin segitzeko, eta behintzat maili hortxe ikusten dugu tantuak harrapatu bezala bukatzen, orain ere zabalean dejada hori eginez, nahiko argi, ideiak nahiko argi dituela, eta hortxe 8-3 jarri berri du. Mailen sakea, ezker pareta bilatu zorengoan, oso ongi eutsi dio Naroak, berriro ere luze, eskuz aldatu behar izan du azken momentuan, hori baitu pareta honek batzuetan horrelako bote arraroak egiteak ezkerrez jarria zen, baina azken momentuan eskuinez jarri behar izan du horre Naroak eta pilota hori ez da frontisera iritsi. Beraz, 9-3 Mailik sake berri bat egingo du. Oraingoan ezker pareta askorekin, eskuinez eutsi egin dio Naroak, eta gainera ezkerrean gaizto sartu, maili ongi moldatu da, beste aukera bat Naroak atzeratzeko, agintzera pasatzeko, Mailik jokuan nahastu nahian zabalera bota du, eta hortxe Naroak eskuan ez du nahi bezala sartu pilota hori eta zabalegi joan zaio. Hamar eta 3 ikusten dugu markagailuan, maili pixkanaka badoa aurrerantz. Eta ikusiko dugu Naroak atzetik aurrerako hori egiterik duen. Primeran moldatu da sake hori ezkerraz erantzuten, Mailik luze, ezkerretik ezkerrera primeran. Eutxe egin dio justuan Naroak, airez atzeratu, eta eutxi altuera emanez, Mailik denbora emanez, jokuari. Naroak primeran atzeratu du orainia lauterdiko arrastoraino, Mailik erantzun ordea, eta bukatu nahian txapapera joan zaio, ongi moztua zuen Naroak. Naiz eta olakorik ez espero aurrez, haizea ere kontra jarri zaigu berez. Naiz maili 11 iritsi den errez, zaila jarri da baina ezinezkoa ez. Ni pozik nagoenik ez dizut gordeko, hemen tanto pila bat osatu da lepo. Motiborik ez dezu triste egoteko, ondo ari zerate baina gu hobeto. Ta zustiria sartzen ez da arraroa, nola alde daukazun gaurkoan aroa. Maili ona da zuez zara okerragoa, zure buruarengan sinistu Naroa. Sinistuta gustora geratu zaitezke, baina nik genioke esango hainbeste. Behin hasten geralarik zeo zerren eske, animo Maili eta beste horren beste. Bueno, abertxoaldi honetan ikusi dugu
Aitor Mendiluze gogotsu, bere pilotaria aurretik ikusita animoak ematen, pixkat ziria sartzen ere, Nerea Elustondoroi. Eta, bueno, Nerea aldiz, konfiantza hori eta indar hori ematen Aroari, bere jokurik onena ateratzeko, nolako emaitza ematen duen honek. Sakea berriro ere ezkerpareta askorekin, eskuinez eutsi dio Aroak, Magik luzatu, eta Aroak berdina altuera gehiagorekin, denbora emanez. Pilotakada luzeak ikusten ari gara orain, altuera ongi ematen ari dira bi pilotariak ere. Beraz ez da bat edo beste agintzera pasatzen. Ikusiko dugu urrengo pilotakadetan zer gertatzen den. Airera sartuko da Aroa, bolea sartu nahi zuen, baina ez du berak nahi bezala eman. Ongi menperatzen duen gestua da, baina orain kontan ez zaio eskuan sartu pilota hori. Eguzkilorek 12 dituzte eta Mitxoletek 3. Mai sakera, barruan da sake hori, eskuinez eutsi Aroak altuera emanez. Esko Maik zaukera egiten duen, bi paretako egin nahiean motz geratu zaio eta Aroak ederki aprobetxatu da aukera hori, berak ere bi paretakoa sartzeko eta tantu hori lortzeko 4 eta 12koa jarri du markagailuan, zuzenean joan da epailaren saskira pilota aldatzeko, bere gustoko pilota hartzeko, eta ia ikusi dezagun pilota honekin buelta emateko gai den. Aroaren sakea. Sake ona luzea, ezker paretan ederki sartua. Aukerako pilota du, atzera baki du luze paretatik. Eta Maik atzerak etorrita ezin izan dio pilotakada horri eutsi. 5 eta 12koa, publikoaren animoak eta txaloak ere jaso ditu. Eta hemen lehia gozez gaude. Ia ikusten dugun Aroari pixkanaka hurbiltzen. Aroaren sakea, beste sake eder sartu du ezker paretan, eta Maik ezin hobe eutsi indarrez, ezkerrez, berriren Aroak luze, Maik isaberera luzatu egin du, eta hortzen Aroari eskapatu egin zaio ezkerkada hori. Maik ere pilota aldaketa egingo du, bere pilota eskatuz. Eta hortxe ikusten dugu konzentrazio handiarekin bi pilotariak. Abadoa Maiki, bere sakea egitera, 13 eta 5koarekin. Sakea ezker paretan sartuko zuela esango nuen, baina txostean jo du eta zuzenean tantoa izan da, hortzen erreakzionatzeko denborari gabe gelditu baita. Sake ona Mairena eta 14 eta 5koa ezarri du markagailuan. Mairen sakea, oso ongi ezker paretean sartuaz, primeran atera du Aroak, aukerako Maik dejada zabalean, Aroa iritsi eta luze jarri dio Mairi. Orain erasora pasatzeko aukerekin, Maik eutsi ederki ezkerrez, Aroak ere luze altuera aprobetxatuz, gauza bera egin du Maik. Aukera izango du hor Maik, berriro luzatu du Aroak eta hortzen airez erantzun nahi zion Maik, baino pilotari txapapera joan zaio. Eta Aroaren aldeko tantua, 6 eta 14 markagailuan. Eta pilota aldaketa berriro ere. Bakoitzak bere gustoko pilota du, beraz aldaketa ikusiko dugu sakea lortzen duten aldiro. Ea Aroak bere pilotarekin, tanto multzo bat egitea lortzen duen.
Naroaren sakea oraingoan erdikoa atera zaio, baina ongi eutsi dio Maik, ezker paretan sartu, zaila zen ederki eutsi dio Naroak, bolea horri ere erantzun, beste bolea batekin defentsan, eta Naroak zabalean ederki dejada luze bat eginez, kanto polita lortu du. Mitxoletak 7 eta eguzkiloreak 14 dituzte. Oroitu partida hau 18 tantora jokatzen dela, beraz urdinek 4 besterik falta zituzten, Naroak oraindik pixkat bide luzeagoa egiteko du, baina ikusiko dugu, nola aurreratzen den. Sake oso ona egin du, txostan joz, baina Maik primeran moldatu da erantzuteko, Naroak atzeratu, Maik luze, baita Naroak ere, Maik altuera emanez, ezkerrez eutsi egin dio, Maik ere eutsi, luzatu Naroak, bi pilotariek ere tokia bilatzen edo aukera bilatzeko asmotan, orain Maik izango du aukera bat, eta moztu egin du luzearen ezker paretarantz, defentsan Naroa aire sartu da, baina badirudi pixu handi hartuko duela pilota horrek eusteko, zailtasunak izan dituztelako jokaldi horietan. Bagoa zela esan ez dut balenago, horra erreskan tanto pila bat gehiago. Naizta zuek momentu estuak igaro, ez nekatu gehiegi hau eginda dago. Jendea hurbildu da zehozen ikusmiran, ta asuntoa zenbat iluntzen ari dan, Naroa animoa ez utzi dilindan, 11 tanto egin daitezke segidan. Sinis gogorra gera baini eta baizu, baina lagun bezala hariko naitzaizu. Lehenengoa galtzea tokatzen da aizu, igual bigarrengoan pasatuko zaizu. Biak jarri zaizkigu hemen parez pare, ta galduta ez tegu egin nahi gaurralde. Baserria galdezaket kolpetik alare, nere apostua da Naroaren alde. Bertsolariek hortxe segitu dute bakoitza bere pilotariaren alde eginez, animoak emanez. Aitor erabat sinestuta urdinek garaipena lortuko dutela, baina nereak ere asko sinesten du Naroarengan eta ia buelta emateko gai den. Mairen sakea. Ezker paretatik asko atera da eta eskuinez primeran erantzun dio. Txoste eginez gainera, baina Maia di egon da hori eusteko. Luze moztu ezker paretaz, eutsi Maik. Beste bat, eskuinez jarri eta ongi altxa du Maik. Naroak luze, sartu egin da ezker paretan eta ezkerrez primeran moldatu da Mai. Eta hortzen Naroak aukerakoa zuen bukatzeko, zabalean bukatzeko, baina ez zaio eskuan behar bezala sartu eta txapapera joan zaio. Barrokalek 16 ditu markagailuan, Agirrek 7. Mai isakera. Eskuineko sake atera zaio, justu pasatu du marra. Jokoak aurrera darrai.
Eta Naroak orantxe gai asmatu duela, bi paretak eginez, zabal-zabalera. Tanto polita ikusi dugu. Naroarentzat 8. tantoa. Badoa Naroa sakera. Sake azker paretan sartuz. Mai primera moldatu da erantzuteko. Naroak luzatu. Baita Maik ere. Ezker pareta hori bilatuz. Maik eutxi. Ederki aldatu da hor Mai. Eskuinez jotzean jo behar zuen eta ezkerrez primeran aldatu du eskuak eta erantzutean jokoarekin segitu du. Pelotean segitzen dute bi pilotariek. Eta orantxe Naroak ederkien gainatu baitu guztiok. Luzatuko zuelakoan hortzen eskuinan aurkitu du zuloa eta dejada ederra bota du. Agirrek 9, Barrokalek 16. Atzetik dator, baino pixkanaka bidea eiteko aukera ere badu. Naroa sakera. Ederki sartu ezker paretan. Eta primeran Maik altxa. Altuera emanez. Ongi luzatu du Naroak. Baita Maik ere zabale aldera. Moztu Naroak ezker pareta hori bilatuz, eta Maik ez dino eutxi dio atzeratuz. Aukerakoa izango du, atzera indartxu, airez oso ongi defendatu du Naroak, eta hortzen ikusi dugu bote arraro xamarra indiola Mairi, jarria zegoen, baino ezin izan dio pilotari egoki eman, eta hori da hasieratik aipatu duguna ez, frontoi hauen berezitasuna, tarteka bote arraro batzuk edo paretatik modu berezitan ateitzea gertatzen da, eta horre pilotariak segidako reakzio bat egin behar du pilotari jotzeko, eta holko zailtasunak edo akatsak izaten dira. 10. lortu du Naroak eta badoa sakera. Eskuinez Maik erantzun. Baita Naroak ere. Gantxo zabaldu du Naroak, airez oso ongi moldatu da. Maik atzera. Baita Naroak ere. Altuera handienekin Barrokalek atzera. Naroak gitxea beran. Erdiko pilota, baino Barrokalek atzera egitea erabaki du. Boleaz oso ongi defendatu da Naroa beste behin. Presioa sartuz, eta hortxe badizi duen bukatu azuela, baino azeankak erakutsi dituen Barrokalek horri usteko. Tanto oso gorra jokatu dute, pilotaka da oso zaiak eman dituzte, boleazko airezko defentsa horiek, Maik ere azkar harrapatu ditu denak, eta tanto oso polita ikusi du. 17 eta 10. Horra luzatuz doa tantoen ordena, ia oso gertuan daukagu gorena. Ondo ulertu aldezu hor gertatu dena, defensa bihurtzen da erasonena. Baldakizu zortea ere sartzen dala, eta gaurkoan gure kontra da bilala. Benganaroa hau da bide printzipala, egitea 8 zeroko partziala. Horrela konponduko aldira problemak, edo igual luzatu badatozen penak. Kontrarioak beti zortearen denak,
zortea izaten du bilatzen duena. Ta hortan gabiltza gu saltoka, naizta gauza ugari izan gure kontra. Arroantxean bota diguzu erronka, ezaztu borobila dugula pelota. Oraingoan bertsolariak ere tikitaka bizian entzun ditugu, erronkak botazota besteari, eta bueno, pixka xaxatuz ez, Aitorrek ezinezkotzate ikusten du besten garaipena, baina Naroak oraindik irabazteko aukerak ere hortzen dituenez, ikusiko dugu ja animo horiek iristen diren. Azken sakea egin du Mailik, Naroak eutsi, ezkerrez beste behin paretatik luze, Mailik ere berdin erantzun dio, ondo luzatu ezker paretetik Naroak, aukera hortzen du luzatzeko, Mailik ere eman, ezkerrez eutsi Mailik, eta orain gontan eskuinez ez da nahi bezala jarri eta txapapera joan zaio Mailiri. Pilotaka da hori, 11-17. Oraindik partidak segida du, mendik aurrerako sake guztiak izatekotan Naroak egingo ditu. Naro Agirre sakera. Oso ongi luzatu du ezker pareta bilatuz. Mai primeran moldatu da erantzuteko. Atzera Naroak. Ezker paretatik itxatxorik ederki atera du Mailik. Bi pareta luzea, iritsiko da Maili erantzun atzera zuzen. Boleaz barruan sartu da pilota hori. Naroak izango du orain aukera, moztu ezker pareta bilatuz. Eta tantua Maili hortzair zegoen, baina pixu hartzen du pilota horrek. Azkenean hemen pilotari asko eman bertzaio mugitzeko, eta nekeak ere berea egingo du hemen. Naroak 12. lortu du, Mailik 17 ditu. Naroaren sake luzea, ezker pareta hori ongi bilatuz, txostean jo dio, baina primeran moldatu da Maili, boleaz ezkerrean txokan utzi dio. Maili justu-justuan iritsi, baina Naroak ez du lortu boleaz eskuinean zabaltzea, eta hortzen bukatu da partida, lauterdiko partida polita hau. Mitxoletek 12 tantu bildu dituzte. Ondo bukatu dugu, ondo baita hasi, arnasa azkenean estutu arazi. Naiz eta barrutenak igual zurin hasi, nerea ezin zuten biek irabazi. Ta deno konturatu garen ez horrela, naizta irabaztea nahi gendun altzela. Biek jokatu dute partida itzela, ta nere aldetikan bejonde izuela. Neuk ere esango dut bejonda izuela, konturatu zerate gustora gaudela. Lehenengoa urdina izan da horrela, seguru berriz berdin gertatuko dela. Ta horregatik zabiltz arrosko antzera, gorriak garaitzea zuretzat plazera. Baina begirazazu frontoian ertzera, arroza biltza baina humilduko zera.
harro egoteko arrazoi daukago, urdinen martxa ona ala daramago. Zu ezkezkatu beraz irabazten badu, bihar ere lagunak izango gerago. Horixe omen dugu gure sekretua, laguntasuna naizta ezten perfektua. Irabazteko denok behar dugu lekua, ta orain hartu behar dugu mendekua. Beraz zure paparra neurriz gain puztua, laizter egongo dena nahi gabe ustua. Konpartitzen dezue aitorren juzkua, ba ikusleok ere egin apustua. Ta alboko tipoa, hain denezterkoa, gogoa publikoai adieraztekoa. Ez da gauza etxea jokatu beharrekoa, baina behintzat jokatu kafe kompletoa. Baiezkoa erantzun behar diot horri, ni kafe bat ez diot ukatzen inorri. Urdina nagusita atzekoak gorri, bigarren gelditzera nien naiz etorri. Beraz etorri zera irabazi xedez, betea zaudelako itxuraz boterez. Galtzera etzatozela esan duzu aurrez, ze nahi dezu esatea gorriok ere ez. Beraz asmo berean etorri zerazu, oraindik esperantza zurekin daukazu. Laizter hasiko dira orlaua jotazu, ta gero arrazoia emango didazu. Beraz horrela egin dezu propaganda, arrazoiari egin beharko demanda. Honenak irabazten izan bezatxanda, edo talde gorriak bestela esan da. Orain arrokeriak ta gero protestak, bihurtuko zaizkizu minak eta kezkak. Baina izketa sobera ez du behar festak, gu isiltzera goazta animo neskak.
Bigarren partidako pilotariek ere beroketa lanak egin dituzte, binakako hau prestatzeko, hortzen ia da beroketa lanak ongi eginda preste daude partidari hasiera emateko. Hortzen ikusten ditugu Mitxoletak taldeko Iturriaga eta Betegi, eta Eguzki Loreak taldeko Orbegozo eta Gomez arituko dira. Jertxeak erantzi, azken urtragoeskak hartu, eta segidan hortzen plazardian izango ditugu epailearekin batera txapa bota, eta ikusiko dugu ia nork eskuratzen duen lehenengo saki hori. Eta ia, nola moldatzen diren frontoi honetara, pilotara, bote eta berezitasun guzti horietara. Eta espero ezagun partidu oso lehiatu ikustia, pilotariak disfrutatzea, eta baita hemen ikuskizunera hurbildu diren pilotazale guztiek ere. Hortxe bertsolari, pilotari eta epaileak plaza erdira doaz, publikoaren agurra jasotzeko. Epaileak txapa botako du, eta oraingoan urdinen aldekoa atera da, beraz. Berri txapa airera lehengoan bezela, ta nerea konforme gera zaitezela. Banekien urdina aterako zela, alegia berriro garaile naizela. Txaparekin urdineka zeharrakasta, biak sentitu ditut pena eta nazkam. Hasi pelotan eta esaizue basta, horko botileroa emateko zaska. Hortxe bi bertsolarien bertsoak entzun berri ditugu. Aitorrek gisa berean segitu du, lehenago ere beraiek sake hasi dutela eta oso ongi joan zaienez, oraingoan ere gauza berdina gertatuko delakoan, eta ondotik erantzun dio Nerea Lustondok oraintxekoan ez dela hola izango, eta ia pilotariek berea ematen duten nola baite Aitorri xila erazteko. Ikusiko dugu, hortxe lehenengo sakea Gomezek egindakoa, pareta, ezker pareta ukituta asko atera da, Betegi primeran ezkerrez jarri eta altxain du, baita Orbegozok ere, Betegik eskuin aldera zabaldu du, baino zabalegi eskuineko marra restotik kanpora joan baizaio. Lehenengo tantu hau, Eguzki Lorentzat. Bigarren sakean Gomez, ezker paretaruntz bidali du pilota hori, Betegik erantzun, baita Gomezek ere erdi hutsa eginez, baino nahikoa izan da, dejadatxoa txapa gainean uzteko eta tantua berak bukatzeko, 2 eta hutsekoa markagailuan. Gomez sakera, Betegik erantzun, eta oraingoan Gomezi txapapera joan zaio, pilota pixkat gainera etorri zaio, eta ez du eskuan nahi bezala sartu, aukerako pilota baitzuen. Nik uste dut horre pilotari pixkote itxaron egin bertzaiola, frontoi hau besteak baino motelagoa da, eta azkenean pilotari denbora eman bertzaio. Bestela askotan azkarregi jaten gara pilota horren bila eta olako akatsak sortzen dira, beraz pazientziakin jokatzeko frontoia dugu. Bat eta bikoarekin Iturriagak egingo du bere lehenengo sakea. Ezker pareta asko bilatuz, Orbegozok eskuinez erantzun, txapa gainean, ezkerrez jarri eta ondo luzatu du.
betegik altu eraman eta ezker pareta hori bilatu. Eta Orbegozeri bera joan zaio eskuinez. Ezker pareta hortan pilota asko ateratzen da eskuinaldera. Eta adi egon beharko dute horratzelariek. Binakoa markagailuan. Iturriaga sakera ederki sartu du ezker pareta aldera. Orbegozok primeran erantzun, altuera emanez. Ierak ezker pareta bilatu du berriro. Bote arroa, baino primeran moldatu da Orbegozo ongi atzeratuz. Gomezek txokoan bildu egin du pixkat. Oianak eskuinez primeran luzatu. Baita betegik ere ezkerrez atzerantz. Tanto piloteatua ikusten ari gara. Ondo moldatzen ari dira, botera. Iera justo iritsi eginda. Oianaren aukera, bi paretak egiten saiatu da aukerakoa zuen. Baina pixkate indar falta pixkatekin geratu da. Tanto polita ikusi dugu, 3-2 markagailuan. Iera urrunetik sartu da, baina eskuan ez du nahi, bezala pilota hori sartu eta txapapera joan zaio. Pilotariak pixkanaka gorputza berotzen eta partiduan sartzen ari dira. Eta 3-2 ikusten dugu markagailuan. Gomezen sake berri bat. Iera sartu da eskuinez sake hori erantzuterat. Ezker paretatik Orbegozok atera. Berriro ezkerrez jarri eta eutxi. Ieraren ezkerka da, ezker zehar ederra. Baina hortxen Marta prest zegoen erantzuteko. Atzera Iturriagak. Botea pixkat geratu da, baina ongi moldatu da Orbegozo. Betegik ezker paretetik zail jarri du. Baita erantzun ere Oianak. Atzeratu Ierak. Goleaz erantzun. Txokoan ederki utzi. Iritsi egin da Orbegozo eta bi paretakoa ere ederra sartu. Ierak erantzun. Martak atzeratu eta habia atzeraka etorri eta Irati betegik ezin izan dio erantzunik eman pilota horri. Tanto soleiatu ikusi dugu. Asko mugitu behar izan dute pilotariek. Eta 4-3 dugu markagailuan. Martaren sakea, sake ona ezker paretan sartuaz. Berriro ere atzeratu. Ongi iritsi da Irati atzeratzeko. Ierak luze. Ezker paretan zaildu eginda pilota hori eta Orbegozen ezkerkada hori ez da iritsi. 4-2 markagailuan. Iturriaga sakera. Ederki sartu ezker paretan. Asko atera da. Orbegozok erantzun eta bi pareta ederrak bota ditu. Ezin hobe bukatuz tantu hau. 5. gorrientzat. Iturriaga sakera.
botea eragin eta nahiko baxu geratu zaio, baina ongi moldatu da sakea luzatzeko. Betegi iritsi eta ezker paretatik luzatu, hor begozok ezkerrez luze. Beste behin eutxi eta zabalera. Iera jarrita zegoen. Martari ezker paretan sartu zaio, baina moldatu da altxatzeko. Iturriagak oso ongi moztutakoa, txosta bilatuz, eta erantzuteko ezinezkoa zen hori. 6. gorrientzat. Mitxoletek 6, Eguzki Loreek 4. Iturriagaren sake berri bat. Botea eragin, eta ezker paretan primeran sartu du. Oso ongi eutxi hor begozok sartu egin da. Ierak bildu. Martak zabaldu. Jarrita dago hor begozo. Luzatu ezkerretik. Martak motzean. Ierak eutxi denbora emanez. Oianak atzeratu. Betegik luzeago. Ongi jetxi du hor begozok eta ierak ezin hobe altxa. Beste mozketa bat Martaren aldetik. Ezkerrez luze. Betegi atzerak etorri eta edarki eutxi dio altuera emanez. Hor begozok pilotakada luze bat eman du. Betegik eutxi. Beste bat. Atzera Martak ere. Eutxi hor begozok. Iera sartuko da jokoan. Erran bezala bote batzuetan aldaketa eragiten dute, pilota jotzeko orduan, eta agian ez duten nahi bezala gozatzen pilotakada horietan. Oraingoan bai, ederki atzeratu du Iturriagak. Pilotakatzuk eustekoak dira, pilota eraman eta jokoan segitzekoa, beste batzuk aldiz aukerakoak. Beti aurreti noski ez gera joango gu, biko gorriak ere ze jokatzen modu, bentajatxo txiki bat utziko diogu, ilusioak ere asko balio du. Emaitza ikusteko Aitor eserim, naizadarra jotzea berez den zilegi, ikusi aldituzu jera eta betegi, ederkiari dira ta hola sesegi. Bidea nahi diezu beraz erakutsi, aurretik egindako markadenak hautsi, baina ez erritmo berdinari eutxi, gogo handia dute gasolina gutxi. Hori kantatu dezu arro bezainalai, baina irabazteko guztiok garagai. Gasolina kontuak entzun ditut lasai, gunekatu gaitezke ta zuek ere bai. Nekatu zaitezkela esaten diezu, horren beste kontuta, horren beste kexu, guri begiratuta bentajan zaudezu, 22 kontatzen ikasiko dezu. Horrekin egitea nahi dezu apostu, ta naiz denon odola liteken izoztu, gure txapa oraintxe beharko da moztu, behintzat pelotariak ez daitezen oztu. Bertsoaldi bizi-bizia izan dute bi bertsolari botilleroek, animoak luzatuz. Eta hemen guztiak adi-adi egon gara beraien hitzetara. Eta goazen berriro ere partiduari ekitera.
7 eta 4 Iturriagak baitu sakea. Sake luzea, eskuin paret askorekin, asko atera zaio hor, uste baino gehiago, eta ezin izan du nahi bezala jarri hor begozok. Aipatu moduan hasieratik frontoiak hori du. Batzuetan ezker paretatik asko ateratzen da, uste baino gehiago, azken momentuko reakzioak egin behar dira pilota horiei eusteko, sakean ere sakalariek tarteka boteare ez dute xuxena izaten eta moldatu behar izaten dira gorputza saki hori ongi ateratzeko, aldiz bote ona lortzen dutenean abari da sake potenteagoak ateratzen dituztela. Eta horixen, pilotalekuari neurri hartzea eta bote hoiei eta mugimendu hoiei neurri hartzea importantea izanen da gaurkoan. Bigarren sake hau ere gisa beran joan da, eta 9 eta 4 dago marka joan orentxe bertan. Sakea luzea, pixkat gutxiago atera eta edarki erantzun dio hor begozok. Iturriagak ezkertzea arraz zabaldu, eta Martak atzera hortzen betegi ezkerrez jetxi egin du. Martak ederki atzeratu. Berriro aukera izango du Gomezeko sartzeko, ezkerrez txokoan utzi du. Iturriagak ederki zabaldu. Gomezek aldiz erantzun ona eman dio eskuinetik ezkerraldera. Berriro ere atzeratu. Betegik ongi luzatu du, denbora emanez. Tantoa lasaituz. Gomezek berriz eskuinalde ontatik bildu egin du, erdiko pilota ierak jaso eta ezker paretara itxatxi. Hor begozok ederki atzeratu du, betegik gisa beran ezker paretan sartu du. Iera atzera etorri eta atzelariari lagunduz, pixkate pilotari luzatu egin du, hor begozek moztu, betegik altxa. Baita Gomezek ere pilotak biziak ematen ari dira, bai eraso defentsan primeran moldatzen. Aurrelari zein atzelariak atzera aurrerako mugimenduak eginez. Bi pareta betegik ezkerrez oso polita egin du, Gomez adi eta oso ongi eutsi dio, Iturriagak atzera egiteko aprobetxatu. Hor begozok eutsi, deja da polita Iturriagarena, baina hortxe zen Gomez, betegik ere eutsi, hor begozok eskatu eta zabaldu. Ierak ederki eutsi dio bertze aukera bat. Ez du nahi bezala eman, baino Ierak horre gehiegi zabaldu du aukerakoa zuen, ezkertzear ederrak ematen ditu Iturriagak eta orain gontan zabalegi joan zaio. Mitxoletak 9 tantu dituzte, Guzkilorek 5, hurbilan dira. Eta Marta Gomezek izango du hurrengo sakea egiteko aukera. Badoa sakea egitera. Altuera handiarekin, ezker pareta asko bilatu dio, betegik ezin hobe erantzun. Aukera izango du hor Gomezek, atzera luzatu du, betegik eutsi, larri, baina hortxe zen Marta adi, jarrita, eskuinera dejada egiteko intentzioz. Erdixan margeratu zaio, baino Iturriagak primeran baliatu du, bi pareta motx hori egin eta tantua sartzeko. Beraz, 10 eta 5 dugu markagailuan pixkanaka, Mitxoletak aurrera doaz. Hasiera oso berdindua izan dugun arren, banakoa, binakoa, posnakoa ere izan dute. Orain Mitxoletek alde pixka bat hartzea lortu dute. Iturriagak sakea egin, eta hor begozok eutsi. Ezkerrez defentsan zabaldu, moztu.
Gomezek. Primeran moldatu da Iturriaga pilotari atzeratzeko, Betegi eskuinalde ontik ezkerrez jarri eta bikain bildu du ezker paretara. Baita Orbegozok ere ezkerrez ongi atzeratu, eskuinez atzera ere. Betegiri ezker paretan ederki sartu dio Orbegozok eta horkoan ezin izan du erantzun Irati Betegik. Urdinentzat tantua eta 6 eta 10-ekoa. Gomezen sakea. Iturriaga sartu da laguntzera pixkat eta berak erantzun. Orbegozok oso ongi atzeratu du. Betegik erantzun. Beste pilotaka eder bat ezker paretean ongi sartua eta zaildu egin zaio hor Betegiri, pixkat goitik hartu baitu. Eta 7 eta 10-ekoa hortzen markagailuan. Gomezen sakeak, bote apala egin du, baina ongi moldatu da Betegi eusteko. Berriz atzeratu. Eta Orbegozok hor ezkerrez jarri da, baina ezin izan du eskua nahi bezala sartu hor pareta inguruan, txapapera joan zaio. Eta 11 eta 7-ekoa dugu markagailuan. Iturriagak egingo du hurrengo sakea. Sake gaiztoa, baina oso ongi moldatu da Orbegozok erantzuna emateko. Moztu da eskuinez atzera luzatu, Betegik ere paretan sartu du. Eta gehiagi sartu zaio gorputzean Orbegozori, txapapera joan da pilotaka da hori. Eta 12 eta 7-ekoa lortu dute Mitxoletek. Pixkanaka aurrera doaz Mitxoletak partidan. Iturriagaren sake berri bat. Eskuinez eutxi, larri iritsi da. Iturriagak dejada bertan, baino Martak ongi erantzun dio atzera. Betegik eutxi, pixkat jetxi zaio. Martak ere hortzen. Orbegozok atzeratu. Betegik txokoan utzi du, baina Martak atzera egiteko autu hartu du. Ez du asko jakinai aurreko kuadro horietan. Iturriagak zail jarri du pilota hori, txostatik eraman Orbegozok, baina bigarren hori buruz gain pasatu du. 13 eta 7-ekoa markagailuan, gorriak badoazte pixkanaka aurrera bertsolariak entzungo ditu. 13 eta 7 hor dira agerin, diferentzia handia iruditu neri. Marta eta Oiana segin, eskak segi, animo pixkat utzi baino ez gehiegi. Pilotaren kontuak eta berriketak, gaurko honetan hartu berri ditun bueltak. Utzi buru hausteak eta gogoetak, bikainari zarete aupa Mitxoletak.
Pilotariak berriro kantxan ditugu, erran dugu partidaren bigarren zati honi ekiteko moduan, oraindik bide luzea da, baina ia gauzak pixka bat korapilatzen edo komplikatzen hasten diren garaiak dira, azkenian tantak aurrera doaz, eta importanteak izango dira hemendik aurrerako guztiak. Pilotan jolasa pixkat berdin jarraitzen du ez, urdinak asko atzeratuz, gorriak defentsa ona erakutsiz, eta agian horre gehien bukatzen ausartzen ari dena Iturriaga bera da, eta ikusiko dugu ja dinamika honek berdin jarraitzen duen, ezker zeharrez ederki zabaldu du, baina Martak defentsa bikaina erakusten ari da, oso ongi mugitzen ari da, pilota zaiak eramaten, orain Orbegozok eraman du, azkar paretaz luze Iturriaga atzera etorri da, atzelaria lagunduz, eutxi. Orbegozok, Iturriaga sartuko da, ongi moztuz, zail jarri du, eta eraman badu ere gora joan zaio Orbegozori pilota hori, eta 14-7 dugu markagailuan. Badirudi gorriek martxa hartu dutela, pixkate jokoan ongi sartuak, akatsu gutxi eginez, pilotaka da luzeak emanez, tarteka moztuz, eta harrapatzen duenean Iturriagak hortzen bukatzen du. Urdinak aldiz defentsa lana oso ona egiten ari dira, eta gian hort pixka bat aukera dutenean tantoa bukatzen asmatzea izango dute gakoa. Betegik eutxi egin du, motzean, baina horre gorputzera etorri zaio Martari pilota hori eta ezin izan dio erantzunik eman, 15-7. Iturriaga sakera, paret askorekin, Orbegozok primeran altxatu du bere burua lurrera botaz, gehiago ezingo zuen egin, Betegik moztu, eskapada ingurua, baino Martare oso adizegoen hor eramateko, orain urdinak defentsa lan handian, baina hori ere iritsi egin da, Ierak moztu, Martak eutxi, beste bat ere eutxi, Betegik dejada elegantia utzi du, eta horre Orbegozo ez da iritsi, baina azte defentsa lana egin duten urdinek. Primeran ibili dira, eta gorriek ere alde batetik bestera ibili dituzte, eta azkenean hor Betegik aurkitu du zuloa txokoan dejada ikaragarri polita botaz. Horrela 16-7 dugu markagailuan. Urdinak arnas pixkat hartzen ari dira, elkarra animatuz. Eta Iturriagak egingo du sakea. Iturriaga sakea egin eta ezker paretan sartu du, Orbegozok ongi eutxi. Iturriaga luze moztu du zabalean, Martak ezkerreratu, Orbegozok eskatu eta eutxi. Baita Iturriagak ere altuera emanez, zabalera eskapatu egintzaio, baina barruan egin du bote pilota horrek. Eta horre Iturriagak txostaren bila bildu du, gehiegi atera zaio Marta Gomezi eta ezin izan du pilota hori frontisera ekarri, eta 17-7 ikusten dugu markagailuan, gorriak abiada hartu dute, eta badoaz pixkanaka 22. Tantu horren bila ikusiko dugu ja urdinek erreakzioa ematen duten, eta hurbiltzeko saiakera hori egiten duten.
Iturriagaren sake berri bat. Ezkerpareta primeran bilatuz, baino hori baino gehiago txosta ere jodu eta erantzuteko aukerari gabe utzi du Orbegozo. 18 eta 7 jarriz markagailuan. Bertsolariak entzungo ditugu beste behin ere. Korapilatzen dira pelota sorginak, ailegatu ezinak ta kezka gordinak. Aserak ta amaiak ez dira berdinak, oraindik posible da animo urdinak. Partiduan itxura ezin konparatu, hasi ordurako da kasikan bukatu. Baina gure indarrik ez dadin beratu, benga publikoa gaur laurok animatu. Animatu indartsu hola behar bada, iritsiko gerago geita bitara, eta nerea horri ondo errepara, ez duzu uste baina erdia falta da. Hori esan aldezu gaurkoan benetan, beste itxura bat dago ban hortxe bai bertan. Naizta hori gertatzen daigun batzuetan, benga hauek segita zuke ametxetan. Hortxe bertsolarien emanaldia. Elustondok bereak lasai ikusten ditu. Mendiluze Kaldiz Urruntxamar eta iaia buelta emateko gai diren. Iturriaga sakera. Sake ona, eskuinez Orbegozok erantzun bikaina ezkerparetara. Itxatxe egin zaio betegiri eta ez du erantzuterik izan. 8 eta 18koa ipiniz. Marta Gomezek izango du sakatzoko aukera eta ia pixkanaka agintzera pasatzeko aukera duten urdinek. Pilotarekin aldaketa egiteko gogoz zabiltza. Epailearen Naro Aiturainen saskira hurbildu eta pilotak probatzen ari dira Orbegozo eta Gomez. Aukerak eta eginda, agian pilota aldatuta pixka bat dinamikak aldatzeko aukera ere ekartzen duenez, batzuetan abantaia handia denean, pixka bat pilotakin hastea ere komen izaten da, eta ia honek nolako emaitza ematen dien. Gomez sakera. Sake ona egin du ezkerparetan sartuz, betegik eutxi. Moztu Martak, gaiztoa zuen, baina Iturriagak ederki erantzun dio, atzelariari utzi eta eutxi. Berriz ezkerre sartu da Gomez, hor pixkat elkar trabatu dira, toki faltan. Gomezek eskuinera ireki. Betegik nahiko egin du eskuinez ezkerparetan sartzen, baina denak ere moldatu dira pilota zaila horiek eramateko. Iturriagak dejada polita txokoan, txosta ere jo du, eta horrek ez du erantzunik izan. Beraz, gorrien aldeko tantua berriz ere 19 eta 8. Iturriaga sakera. Sakea luze, eskuinez Orbegozok erantzun, betegik ere
ezker paretarantz sartu du, arazorik gabe Orbegozok atzeratu. Orbegozok orain atzetik eskuinean dejada egin du, Iturriaga adi zegoen eramateko, Martak beste aukerat izango du. Iturriagak boleaz defentsa ona erakutsi du. Orain aurreko kuadroitan dabiltza, eta betegik pixkat pilota hori loratuz. Lasaitasunak harri du berriro tanturat. Orbegozok eutxi, hierak luze, eskuinez jarriko da eta ederki eutxi. Betegik moztuz ezker paretatik zail jarri du, baina Orbegozo ongi moldatu da, bi pareta edarra Iturriagarena, baina Martak adi zegoen, harrapatu egin dio. Pilota berriro atzeko kuadorretan dabil. Luzatu pilotakara ederra eman du Iturriagak segiko kuadroera arte. Orbegozok eutxi, ezker paretara moztu egin du. Gomez adi defentsan, eta oraingoan betegik eskuinaldera zabaldu nahian gehiegi zabaldu du eta marraz kanpo joan zaio. Mitxoletak 19, Eguzkilorek 9. Pilota berdinarekin jarraituko dute eta Martak egingo du hurrengo sakea. Sake ona, ezker pareta hori bilatuz, primeran moldatu da betegi erantzuteko. Gomezek ezkerrez zabaldu, Iturriaga jaso, Orbegozok ezkerrez ederki luzatu. Iturriaga atzetik eskuinez sartu da, atzelaria laguntzeko asmoz, Orbegozok moztu, Iturriagak dejada, hortxen bi urdinak pilota inguruan. Martak eutxi, beste bat ere, betegik oraingoan luze, eutxi egin dio Martak, leku zaldatuak dira orain urdinak, Orbegozo sartuko da, atzeratu eta berriro lekuak hartu dituzte, betegik eskuinez osongi erantzun dio, Martak dejada polita egin du zabalean, baina hortxe zegoen Iturriaga, tikitaka bizian, eta pena pilotaka da ona zuen hortzen txokoan mozteko, baino txapapera joan zaio. Jokaldi tantu oso polita ikusi dugu, pilotari guztien arteatik, eta hoixen markagailuan 20 eta 9. Mitxoletak dagoeneko 20 tantu pilatu dituzte, Eguzkilorek 9. Iturriagaren sake berri bat. Iturriagak sake ederra ateratu horre ezker paretara hurbilduz eta Orbegozok ezin izan du eskuan nahi bezala sartu. Pilota hori ez da frontisera iritsi. Eta 21 eta 9 dugu markagailuan. Iturriagaren azken sake izango da. Iturriagak ezker pareta aukituz, sakatu du, Orbegozok ongi eutxi, betegik atzeratu, ezkerrez altxa Orbegozok. Iturriagak ederkitxokan moztu du, baina adi zegoen Orbegozo, atzeratuz, betegik eutxi eskuinez, Marta sartuko da jokoan, txokoan utziz, baita Iturriagak ere, Orbegozok eskatu eta atzera pilotaka da ederra, eta sartu da kantxa barruan, hemengo eskuinaldeko marra barruan, tanto oso polita. 10. izango da Eguzkilorentzat, eta Marta Gomezek izango du hurrengo sakea egiteko aukera. Baita mendik aurrerako guztiak ere. Bote egin, pixkat bote baxu egin dio, baina ederki moldatu da sakea ezkerpetan sartzeko, betegik erantzun, Martak atzera. Betegik ederki luzatu, Orbegozok ezkerrez eutxi, Iturriagak ezker zehar ederra,
eta hor Frontisak barrukaldera egin du pilota hori Zabalera baino, eta primeran bukatu du partida Ezkertzar horrekin. Partida oso polita, oso lehiatua ikusi dugu, eta 22-10 hortzen ikusten dugu markagailuan. Bertsolariari utziko diegu. Zer orain zer nerean goxatu altzea, hori da hori zutitu eta zabaltzea, ta hori da hori maila kantxan azaltzea, ore bat izan da horrela galtzea. Oso gustora nago nahi dut esatea, dotore mandegu ta errematea. Hauxe da justizia lagun izatea, labur bilduta egin degun empatea. Tanto batzuk kaleak ta besteak onak, baina hemen urruti egon dira bromak. Ta zer esan dezake begira zegonak, behonda izuela ta seiroi zorionak. Zorionak eman da sei andre jatorri, begirada publiko aldera igorri. Bitxartel eskuetan begiratu horri, zer bozkatuko dute urdinala gorri. Zer bozkatuko duten zure galdeketa, ze konpromisoa neretzat puñeta. Ba bozkatu gorria urdinak gordeta, egin nereagatik laguna deteta. Beraz horrela egin nahian kontrastean, hemen gertatu leike kriston desastrean. Arrokeritan izan dezun desgastea, oi nahi dezu milan papera astea. Egin dedana izan da bihotza ireki, ta enuke egingo zer denez baneki. Eskertu behartzen nuke eta horrela ederki, nik aularen alde egiten dut beti. Aintzat hartu zazue honen gogoetan, bioi gaur nola jarri diguten arretan, nahi dezuena jaso lotxa hoiek gordeta, emaitzarekin ados egongo naiz eta. Bueno, ikusentzuleo, orain zuen txanda iritsi da, partidak ikusita puntu banaketa izan da lehian. Mitxoletek puntu bat eskuratu dute Eguzkilorek besteak, eta lehiaketa honen berezitasuna bertsolarietan ere badago, beraien lanak puntuak ematen baitizkie beraien taldeari, hain zuzen ere bi tantoko aberaxa. Beraz, hasiko gara, hortzen dituzue kartulina gorri eta urdinak, beraz gehien gustatu zaizuen horrena, altxako duzue. Nerea Elustondoren aldekoak gorriak altxa beharko dituzue, gora, ongi ikusteko moduan. Eta Aitor Mendiluzen aldekoak urdina altxa beharko duzue. Biak ez, gorri edo urdin. Gehien gustatu zaizuena. Nerea Elustondon aldekoak bazarete gorri, Aitor Mendiluzen aldekoak bazarete urdin.
Orain kontaketa prozesua ingo dugu, laizter esango dizugu emaitza. Ez dugu sobera argi ikusten. Beraz, emaitza hementxe dugu eta gorrien aldeko autu egin duzu, beraz Nerea Elustondo jasoko ditu. Gaurko bitantoak beraien talderako aberasentzat 1000 esker zuen parte hartzeagatik eta espero dute asko disfrutatu duzuela atxalde honetan emakumeen pilotarekin, baita bertsolariekin ere, eta nahi duzuen arte, ongi izan. Bai. Bai, egon da. Mikrofonoa piztu. Bueno, mitxoletak mentxen gaurkoan puntu bat eskuratu duzu binakako hortan, lauterdikoan ezin izan da naroa. Joko aldetik nik uste nahiko ongi aritu zarela, baina hor markagailuan atzetik ibiltze hori ez dakite hortan zailtasun pixkot izan duzun edo nola moldatu zaren? Bai, bueno, egia esan lehenengo erdian kisto errepasua ematen, nahi duen bestela indisitantuak. Eta nire enez fini bilif, normalian igual fallo ite ez dituten akatsak inditut, zabala botatzeakoan da hola. Baina, bueno, gero pixkat tanto batzuk lortu betitia, pixka berdintzia, baina, bueno, behak gehiago izan da, eta hoxe.
Eta gero ere frontoiaren berezitasuna, ez? Pixkat bote horietara jartzea eta ateratzen diren horiek eta azkenean bakarka ere oraindik zailtasun gehiago, ez? Horreri buelta emateko, erantzuteko. Bai, egia esan hemen eskerpareta jotzen unean kiston raro atatzea, gero hor lurrian egun ze huekotan bote egiten, erabate hau bestea, baina bueno, frontoia denontza berdina da, behaire bote raro asko indizio, eta bueno, aitzakirik ez da aldo hartatik. Ederki, eta binakakoan aldiz, garaipen nahiko erresa lortu duzu ez, nik uste oso serio aritu zaretela, defentsan primeran moldatu zarete, pilota luzatzen ere oso ongi, eta nik uste dut hor, agian ierazuk asmatu duzula gehiena pilota edo tantoak bukatzen, eta hor egon dela gakoa ez. Bai, nik uste hoxe ez, pilotalekun berezitasuna plaza dela ez, eta plaza gustatzen zaizkit zorionez, beste modu batea jokatu behar izaten da bakarrik boten jartze asko kostatzen delako ez, eta nik uste gaur iratik atzetik segurtasuna hundi eman ditela, hasieratik asko eman eta ongi sartu da partidun ez, eta hola jokatzen duen atzelarik aurrelarik erresago bukatzen dut, eta nik uste bikindula gaur partidu ona. Hori da, eta horre atzetik ez, pilotak igual pixua hartzen du, nahiko pilota leku zekena da edo motela ez, orduan denbora eman bartzaio pilotari jartzeko, kentzeko, eta azkenean lan gogor xamarra izaten dela hor atzetik ez. Bai, hori da, nahiko frontoi, berak esan dago moden, frontoia rarua da, baina, gaur aspaldiko partez, disfrutatu dute partiduaz, atzera urten jatu batzu naiz eta eskuak aprotxaga justu duki, baina, atzera eta ebligare botaten, gero galda batetik bestera eta ondo, gaur pozik. Ederki, eta gaurkoa eginda, nola dugu sailkapenarako bidea? Nola ikusten duzue? Garrantzitsu ezen ez, ez bakarrik irabaztea, ikusita nola don sailkapena alik eta tanto alde handinakin irabaztea ez, eta nik uste, guain inbarko die tantoa beraxak aber nola gelditzen dien, 3. puntu behintzat lortu dut horri biliko borrokan ez, kukuprakak bihar beste aukera teukiko du Guzkiloren kontra, eta guk gaur indunakin bitxilorek pasatzen ditut da, ala bada hankaterdi finalean eukiko ez, eta oizen helburua, así que alaxe den. Orduan biharkoaren esperoan nereari eskatuko diogu agurreko pertsori botatzeko. Hirurak izan dira gu sorgintzeko gai, naiz jada gure esku ez dago nola nahi. Ta naiz eta ezkeran sentituko lasai, itxaro pentsu gaude biharkoaren zai. Ados, mila esker eta zorte bat eskak. Hemen txaitugu Guzkiloreak, gaurkoan puntu bat eskuratuta, hor sailkapenean punturik gabe zineten orain arte, eta pentsatzute puntu horrekin pozik egonen zarela maili. Ikusi dugu partidan oso ongi sartu zarela, oso serio, gauzak nahiko argi, gutxi faiatuz eta ongi bukatuz. Nik uste puntu oso garrantzitsua, berri hor aurre aiteko, nik uste pausa handi bat eman dugula. Pena bigarren puntu horrekin, baina nik uste nire aldetik partio hona izan dela, zeratik oso zentrauta sartu naiz, egia esan ez da frontoi erresa jolazteko. Nik uste biak ibili galera igual pixkate bastante gaizke hor pelotara jartzen, ni igual hobeki hau moldatu naiz, eta gero tanto bukatzen be ondo ibili naiz, bukaeran hor gero berak gehiago asmatu da, baina lortutako puntuakin egia esan guztua. Primeran, gero binakakoan lanak pixkatze zailago izan zaizkizue, gorriak oso zuzen aritu dira, gutxi faiatu dute, pilotari ere ederki astindu diote. Hala ere zuek defensa oso ona erakutsi duzue, eta agian horre bukatzerako garaian pixkat gutxiago bukatu duzuelakoan. Sí, es verdad que hemos estado Yana y yo todo el rato en defensa porque bien has dicho que los rojos estaban muy bien puestos. Y aparte con el frontón que no ayuda mucho tampoco, pues hemos tenido nuestras dificultades, pero hemos hecho un buen trabajo en la defensa y todo, así que yo muy contenta por esa parte. Hoxe, hor ikusi dugu pilotak ez sakean ere asko ateratzen zela, txosta jo eta azkenean reakzionatzeko berehalako reakzio hori egin behar zela eta batzuetan kosta ez, pilotara modu batera jarri eta beste batean erantzun behar eta horre pixko zailtasunak ikusi direla ez. Sakien hemen asmatzeunak asko min handi jeiteu, ze, zuzenin espaldin bare
bigarren pelotak adako entrega beti zaio pelota, eta erasoako aukera etortzaio ez, eta nik uste gu defentsan, nahiko ondo ibilega, Marta oso ondo ibilega egile esan aurrien hor defentsan lan handi egin du, eta aukerak, igual, behaiak asko zobetu aprotxatu ditu erasoako, gu goxe falta izan da honetzako ez, aukerako pelotak igual ez dituela aprobetxau, eta, markagailu hor erdiparin desente alden digu, eta pena bai, piskat geixo estutu ez izana. Hoxe, pilota mailan edo behintzat nahiko parekatxu ikusi da, baina tantoak gehiago gorrien alde erori dira. Hala ere, bihar bertzea aukera bat duzue, eta nola ikusten duzue biharko puntuak biltzea eta sailkapen hori estutzeko aukera duzuen? Sailkapena, gut, oso zail daukau, batipat, aberaxa ez daukelako bate ona, baina, gu 2 puntu gatatzea jungo geha, magik. Aurreneko partidun ateatzen dakin, neo atalaik, baina, normalin beha iziteak, eta lauterdian, partidun bat ite deun, eta binakakun, dana mateateko geha, beste plaza bat da, oso desberdina, ez da errexau ere bate. Herritarra dugu eta hoxe kontran, baina, alde hona ingo dugu 2 puntutako. Ederki, disfrutatu zazue biharkoan, zorte ona izan, eta Aitorren bertsoarekin bukatuko dugu. Naizta beti desio, emaitza hobeak, tantoak aina inporta oidu oreak. Jarraitu defendatzen zuen koloreak, ta animo biharko eguzki loreak. Eskerrik asko. Hauxe dena gaurkoan Getaritik, 2 partidu eder ikusi ditugu, plaza jendez betea, bertsolariak ere fin. Arratsalde oso polita izan da, erran bezala 5. jardunaldia zen gaurkoa eta bihar izanen du bukaera fase honetako partiduek, bihar goizean Lazkaon arituko baitira kukuprakak eta eguzki loreak. Eta hori zen, biharkoan sailkapena buruz buru ikusiko da gauzak nola gelditzen diren, eta final hortan ze 2 taldek parte hartuko duten, beraz gusto baduzue Lazkaora bertara hurbildu goizeko 12 aldean, eta bestela hemen YouTubetik gure kanaletik zuzenean izango gaituzue, besterik gabe, atxalde ona izan, eta hurrengo arte. Tómate payasea, venía así. Qué bronca te va a caer. Más gilipollas no sé porque no se entrena. Echa la bronca ahí como